Ikusiko dugu lehenengo txandan Ondarroa, Zierbena, Astillero eta Izuntza lehiatu ziren ustez Izuntza eta Astillero aurrean ibili behar duten bi traineru KAE Ligan lehenengo jardunaldian atzo, eta ez atzo bakarrik denboraldi osoan aurrean ibili behar duten bi, eta lehia alaxe izan zen gainera Izuntza eta Astilleroren artean. Lehenengo ziabogan Astillerok 2 segundo Izuntzari, eta lan erditan gauza bera, Astillerok 10 minutu eta 20 segundo, Izuntzak 10 eta 22, nahiko parekatuta, bikain eutsi zion Izuntzak Astillerori. Askoz ere atzerago geratu ziren Zierbena eta Ondarroa. Ondarroa gaurten asko sufritu beharko du. Aldaketa batzuk egina da, arrolari batzuk arraunketa utzi dutelako, gazte askorekin, atzo, azkenen Ondarroa. Azkena izan zen, 3. ziabogan ere gauzak bere horretan, eta horixe da azken txampa, eta azkenean, 4. luzean Izuntzak mendean hartu zuen Astillero, 21 minutu eta 3 segundo. Izuntzak segundo batera Astillero. 2. txandako irudiak dira Portugalete lehenengo kalean, Santurtzi 2. Kai Arriba 3. kalean eta Pasai Donibane 4. Hemen baserri beste 2 oilar, Santurtzi eta Pasai Donibane. Santurtzi Ibon Gaztaina ezbirekin beste koska bat gora egin nahian bakarrik ez, eginda, eta bien arteko lehia izan zen ez zuzen ere, Pasai Donibane eta Santurtziren artean. Bai, bi Iberdrola esponsorrak hor ikusi genituen brankaz branka, biek ez, hemen ikusten dugun bezala, hori ez, Pasai Donibane zertxo bat aurretik, eta hori mantentzea lortu zuen, lehia estropada guzian zehar, eta, bueno, txanda honetan gero amaierakoan ikusi genuen garaile atera zirela, ez. Askotan esaten duzuna, 3. luzea izaten direla erabakigarri askotan, eta horixe gertatu zen atzo, hortxe hautsi zuen Pasai Donibanek, Santurtzi 2 segundo baino ez lan erditan Pasai Donibanek, baina gero 3. ziabogan 6 segundo ziren, eta hortik aurrera Pasai Donibanek erraz hartu zuen mendean Santurtzi, eta hori bakarrik ez, aurretik Izuntzak eta Astillerok egin zuten denborak hobetu egin zituen Pasai Donibanek, eta azkenean bandera eraman zuten San Juandarrek, eta behar zuten horrelakoren bat. Aurreko urtean asko sufritu zuten, urte bete banderarik irabazi gabe, orain 2 denboraldi bai KAE Ligan, hainbat bandera irabazitu zituzten, gehienak uste du Getari eta Pasai Donibaneren artean, denak izan ez bat ziren azkena Lekeition, baina lehen urtean ez zuen banderarik irabazi, eta sasoiko dago beste koskatxo bat gora eginda, helburu jakin batekin, helburu nagusi batekin. San Miguel Ligara itzuli nahi du Pasai Donibanek, horretarako lehenengo playoffak. Pasai Donibanek 20 minutu 53 segundo 77 Santurtzi 2. ia 13 segundora azkenean, eta denera Pasai Donibanek Izuntzari ia 10 segundo atera zizkion. Bai, atzoko estropada lehenengoa zenez hori, ez ustekoak gertatu ziren, batzuntzako onerako, beste batzuntzat, ez horreino onak, pixka bat hori zalantzare zegoen, talde bakotxa nola erantzute zuten, mutilak ere asko berriak, eta denboraldia zierrera hortan urduritasun pixka bat ere bai, eta nik uste dute taldeak eta talde gehienago guzilak esateatik beren onena etzutele eman atzoku horretan. Eta 3. txandako laguntziak, Kamargo lehenengo kalean, Busturialdea 2. Hondarribia B 3. kalean, eta Orio B 4. Atzo, jakina, lehenengo jardunaldia izan da zozketaz erabaki ziren kaleak, baina gaurtik aurrera ez, gaurtik aurrera atzoko sailkapenaren baitan izango dira txandak. Eta horre beste parekotasun bat ematen die talde guziari, nik uste dute talde guziak hori nahi dutela, beren pareko aurkakoakin batxanda berian lehiatu, harta ziurragoa eta denborak eta normalagoak direlako, edo zeinketa hobeagoa egiten delako. Oriok eraman zuen txanda, Kamargo 2. utzita 3 segundo eta erdira, eta bandera Endika Perezek Pasai Donibaneko patroiak astindu zuen, pozarren zeuden San Juandarrak, eta Igor Makazagaren mutilek estu hartu nahiko dute, batez ere Astillero aurrenekoa irabazi zuten atzo,
eta nolabaiteko lasaitasuna emango die, baina nolabaitekoa hemen ez dago eta lo hartzerik. Berehala gaur beste estropada bat baitute. Eta berehala zuzeneko irudietara joko dugu, hurbiltzen ari baitira pixkana lau ontziak. Eta atzo ateatako puntuak hor daude, 12 puntu, eta gaur ere, horre 12